Ongi etorri, Itziar. Zepoza, zuri elkarrizketa. Bueno, has gaitezen pixka bat, beti zenbakizalea izan zara, ez da? Okerrez banago, eta fisika karrera hautatu zenuen. Zergaitik eta dirudien bezain zaila da? Zergatik, zuk esan dezun moduan, zenbakiak beti gustatu zaizkit, orduan zientzian bukatuko nula garbi neukan, iaia hasieratik, eta gero zientzien artean, nire iruditzen zitzaidan, momentu hartan behintzat, fisikak ate gehiago irakiko zizkiala, edo fisikak aukera gehiago ematen zituela, ez? Eta orduan fisikara jo nuen. Zaila dan edo ez nire iruditzen zait, beste gai batzuk baino zailagoa izango da, baina hori gehiago dagoela norberan. Ze niri adibidez artea edo historia hori egiten zait zaila, ez? Artea ulertzea edo historian dauden milaka kontuak gogoratzea. Fisika ordea, egia da, lehenengo pausua edo ulertzea zaila izan daitekela, baina behin ulertuta, niri iruditzen zait jazta betirako dala, hor barnean geratzen zaizula, ez? Orduan, ez dut esango erresa denik, baina gehiago iruditzen zaidala bakoitzaren kontua, fisikaren kontua baino. Beno, eta hori gutxi ez, fisika gutxi ez, eta espezializazioa hautatzeko garaian zer eta astrofisika aukeratu zenuen, eta La Lagunako Unibertsitatera joan zinen, Kanarietara, zergaitik aukeraketa hori, eta zer nola bizi izan du zenuen? Hemen Leioan nintzala fisika ikasten, hirugarren kursoan edo, gutxi gara bera, eta hor zitzaigun ja hautagaiak aukeratzeko turnoa edo txanda, ez? Laugarren mailatik aurrera zen, espezializazioa lortzen zenuna, gehien bat hautagai bat edo beste hartzen zenulako. Eta Leioan, nire garaian behintzat, oso teorikoa zen dana, oinarrizko fisika, fisika kuantikorantz eta bar, eta orduan ikarbi ikusi nuen hori ez nula nahi. Eta gainera, 22 urtekin, pixkat, etxetik irtetze horrek deitzen du, ez? Eta orduan, pixkat aukerak begirat egon nintzanean, sortu zen edo hor ikusi nun astrofisikaren aukera, naiz eta ordura artenei gehiegi ez zitzaiten inoiz interesatu astrofisika, izarrak edo zerura begiratzeak, ez teleskopioa inoiz izan, eta oraindik ere ez daukat, baina momentu horretan esan nun, polita da, eta gainera, divulgaziorako leku asko ematen dunez, hitzaldi mordoa daude. Eta hasi nintzen, hitzaldi batera joaten, edo bestera, konturatu nintzen, edo enteratu nintzen, Bilbok badagola zientzia planetarioen talde bat, eta orduan hasi nintzen beraiekin hitz egiten, aber zer egiten zuten eta zerrez, gustatu zitzaiten, unibertsitatea Madriden edo Tenerifen, eta sonun, Tenerife, eta joan nintzen, bai. Eta aldaketa handia izango zen, ez da? Nahi dut Euskal Herritik, Kanarietara... Ematen du ezetz, Espainia izaten jarraitzen duelako, baina beste mundua da. Afrika da, hori lehenengo gauza, jendea oso ezberdina da zentzu askotan, eta batez ere uharte bada. Orduan, etxera etortzeko da bakarrik Gabonetan, Aste Santutan eta udaran, ez? Eta bestela zaude han. Eta el ritmo karibeñoa platanao nabarmentzen da. Orduan gauza askotan oso ezberdina. Eta profesionalki edo ikasketa aldetik, noski, han matematika eta fisika ematen zian fakultate berdinean, baina jende asko zegoen astrofisika ikastera joan da. Orduan zaude guztiz murgilduta, han egin itun lagunak eta denak gutxi gora bera helburu berdinarekin. Orduan zure denbora pasak ere bai horrekin lotzen dituzu eta beste mundu baten sartu nintzen. Eta han daude behatoki onenetako batzuk, ez da? Mundu mailako behatoki onenak. Zuk han ikusteko aukera izan zenun, espazioa, teleskopio zoragarri horiekin. Zer karritu zizun, zer ikusi zenun edo zer gertatu zenan? Bi gauza ikusi nituen horrela. Lehenengo, biak ikasle nintzala, baina batera Izainako behatokira edo Teideko behatokira joan ginean praktikak egitea. Irakasgai batekin, eraman gintuzten 2 asteburu, tartekatuta, baina praktikak egitera. Eta kontua da, behatoki batetan kupula irikitzeko baldintza batzuk eman behar dira, eta ez bakarrik zerua garbi egotea, ze hori denok ulertzen dugu, hodeirik ez, baina atmosferan ezetasuna ere ezin dugu izan. Ze bestela kondentsazioa oso gertu baldin badago, kupula irikitzen duzu momentuan, kondentsazioa baldin baduzu, teleskopioan ura sartzen da, eta teleskopio horietan ez da arriskurik hartzen. Orduan, halako gau bat izan genuen, eta ikasle denok, denbora pasan, zai ezetasuna gestentzen ala ez, lurrean etzan ginen zerura begira. Eta hor ikusi nun lehenengo aldiz gure galaxia esnebidea bere osotasunean
bere milioika izarrekin eta bere gasekin eta dana, eta ez zanon, zer da hori? Ze bai, aurretikan ikusita daukazu, baina ez horrela. Han ez dago argirik, ez dago kutsadura luminikorik edo, eta orduan dana zan marabila bat. Orduan horrezan nun, wow. Eta gero bestea, ikasle nintzala ere, baina ja karrera amaieran, eraman ziguten bisita moduan, La Palmako behatokira, hori da horrela profesionalki askoz gehiago, hundiena, Grantekan eta bar dagoena, eta hori xebera, Grantekanen teleskopio 10 metroko diametroa duen puxka hori ikusteak harritu ninduen. Eta nola mugitzen duten dena, eta ze egitura behar duen, eta gero ze irudi ematen dituen, zertarako behar den hori. Norain ikusi daiteke teleskopio horrekin? Urteak, argi urteak, esango gu, azkenean, zenbat eta diametro handiagoa izan teleskopio batek, orduan eta argi gehiago jasotzen du, beraz, orduan eta objektu ahulagoak ikertu ditzazkegu, eta ahulak izan daitezke argi gutxi igortzen dutelako, edo urruti daudelako. Orduan, 10 metroko diametroarekin oso urruti. Planetak ikertzeko edo guk egiten dugun adibidez zientzia planetatean, ez da inbeste erabiltzen, ze handiegia da. Orduan, nolabait esateko, iragana ikusten ari zarete denbora guztian, ez da? Bai, hori da, astrofizikan argi horrek denbora behar duen ez gugana iristeko, gogoratu dezagun eguzkitik datorren argiak 8 minutu bakarrik behar dituela lurrera iristeko, beraz, milioika kilometrotara dagoen argi hori ikusten ari garenean, argi horrek denbora behar izan du iristeko, eta beraz, ikusten ari garen unea iragana da. Hori da, hori ere bada alako, ez da? Berezia da. Eta ondo azalduta ulertzen da, baina askotan bat batean esan da ez, iragana behatzen dugu, nola? Agian izar hori hilda dagoela, zenik ikusten dut, bai, agian ez, baina agian bai. Eta gero planetatik, pixka bat eguzki sistemara hurbilduz, oraingoan, planeta guztietatik, zuk artizarra aukeratu edo ikertzen duzu, Maitasunaren planeta, ez dakik hori da, kasualidadea, horregatik aukeratu zenuen, edo zergaitikan aukeratu zenuen, edo zergaitik bukatu duzun, orain, artizarra ikertzen. Kasualidadea izan zen, kasualidadea, nahet esan, La Lagunan nengoela oraindik, 2 urte egin dituenan, eta tarteko udaran, nire ikaskide gehienak hasi ziren erdi lanean, edo han Instituto Astrofisika de Canariasen beka batzuekin udako lanak egiten, edo horrelako gauzak. Eta nik garbi neukan ez nuela udara Kanariasen pasa nahi, nik etxea etorren nahi nula. Baina, karo, ikusten duzunean, ingurukoak ja kurrikuluma betetzen hasiko diala, zurire bai zartzen zaizu pixkatola, igual egin beharkoet. Eta, karo, orduan gogoratu nintzen Bilboko taldeaz, eta Bilbon egiten dituzte planetak. Orduan bere egin gana hurbildu nintzen, udara horretan egin un hilabete, ia 2 hilabete beraiekin lan, Saturnoko ekaitza konbektiboei buruz eta horrela, gustatu zitzaidan, taldea ikaragarri zeukaten ambientea eta elkarlana eta pia bat gustatu zitzaidan, eta beraiek eskaini zidaten hurrengo urterako ziurrenik proposatuko zutela tesis bat, doktorego bat egiteko artizarraren zurrunbiloari buruz, eta ea interesatuta nengoen. Bai ez. Orduan, noski gaia gustatu zitzaidala, eta gero deskubritu eta jakin dudanagatik askoz gehiago, baina momentuan izan zen taldeak eskaini zidana izan zelako. Eta zer berezitasun dauka? Gainera, artizarra da begiz ikusi dezakegun planetetako bat, okerrez banago, baina berezitasun gehiago izango ditu, ez da? Bai, izatez, Maitasunaren planeta edo deitzen zaio askotan, lurretik eguzkirantz dagoenez, bakarrik ikusi dezakegu egun sentian edo ilunabarrean. Eguzkiaia zerumugatik behera dagoela hobeto ikusten da, baina inoiz ez dugu ikusiko gau erdian. Orduan, ilunabarrarekin eta eguzsentiarekin lotuta egotean, eta gainera, eguzkia eta ilargiaren atzetik bera da zeruan ikusi dezakegun astro brillanteena edo dizdiratsuena. Orduan, horregatik lotu da, ez? Baina, dizdiratsuena da, adibidez, guztiz hodeiez estalita dagolako. Guk baditugu hodeia, baina baditugu argiak edo eguzkia tortzen zaigun, nolabait esateko, artizarrean ez. Artizarra dago guztiz lainoz edo deiez beteta, eta horrek isladatzen du eguzkiaren argia, horregatik da dizdiratxua. Ez da bere. Baina hodei horiek badute beste berezitasun bat, eta da oso azkar doazela. Artizarrak bere buruari buelta emateko 253 egun behar ditu, beraz oso egun luzea dauka, izatez urtea baino luzeagoa, ze artizarrak denbora gehiago behar du bere buruari bira emateko,
eguzkiaren inguruan biramateko baino. Bai, hasi que eguna kontatuta behintzat rotazio moduan, ez? Bira bat emateko moduan. Ze eguzkia irtetzen denetik estaltzen deneraino, ba ez, baina bestela, bai, urtea luzeagoa da. Baina dioda moduan, planetak oso mantxo biratzen baldin badu ere, hodeiak 4 egun bakarrik behar dituzte, planet osoa biratzeko. Beraz, 60 aldiz azkarrago doaz, supererrotazioa deitzen zaio fenomeno horri, eta bakarrik ematen da Artizarran eta Titanen, Saturnoko ilargi batean. Eta ez dakigu zergatik. Ulertzen dugu gutxi gorabehera nola mantentzen den, baina ez nola sortu zen edo zerrek sortu zuen, eta horrek berezi egiten du bai. Eta gero badago beste gauza bat, ia gehienek dakitena, Artizarrean negutegi efektu itzela dago. Hodei horiengatik ere bai, alde batetik, ez? Eguzkitik datorren erradiazio hori parte bat isolatzen da, edo baina bestea barrura sartzen da, eta ondoren lurrean, azalean isladatzen denean, ez da gai hodeiak berriz zeharkatzeko eta hor harrapatuta geratzen da. Orduan, Artizarran, bai egun eta bai gau, 500 gradu egiten ditu. Negutegi efektua da itzela. Ikaragarria. Eta zu, ikertzen ari zara, zehazki, Artizarreko zurrunbiloren bat. Bai, hori da. Eta zurrunbiloa, ez dakit bakarra da. Ez, polo bakoitzan bat. Azaltzeri badukazu pixka bat zer ari zaren modu ulertzen? Esan dugu moduan, planetak oso geldo edo mantxo ematen du buelta bere buruari, baina haizeak, batez ere hodeien altueran, oso azkar, ez? Orduan, imaginatu hori ekuatorean da, batez ere, haize guzti horiek polorantz hurbiltzen garenean nonbait itxe egin behar dute. Osea, biraketak zirkulua gero eta txikiagoa da eta poloan izten da. Orduan, haize ikaragarri horiek, edo uste da, hori izan daitekeela osagaietako bat, zurrunbilo bat sortzen dute polo bakoitzean. Eta zurrunbilo horrek badauzka berezitasun batzuk, eta adibidez da, behatzen dugunetik, beti dago hor, egunero dago hor, baina egunero forma ezberdin bat erakusten du. Eta ez gara gai forma hori ulertzeko edo aurre ikusteko, nola baita esateko. Osea, ez dugu patroi bat topatzen, ez dugu bere dinamika guztiz ulertzen azaltzeko eta bihar gutxi gorabehera nolakoa izan daiteken azaltzeko, eta gainera, bi altuera ezberdinetan ikusi dezakegu, eta bi altueretan dago, ez dago konzentriko, ez da konzentrikoa, desplazatuta dago bata bestarekin, forma orokorra berdintxua da, beraz nolabait lotuta dago, baina higidura ere ezberdina da. Orduan da, kaotikoa, baina ez da puskatzen, nolabait lotura hori mantentzen du, eta ez gara gai oraindik hori azaltzeko. Eta hain zuzen hori da nahi dezuena ikertzen dugun gauzetako bat. Zaretena, eta misteriotxua da, ez da? Orduan, Artizarrak badauka bere misterioa. Bai, bat baina gehiago. Eta, egon zinean esan dugu, egin dezu Kanarietan egon zinen, baina gero, Parisen ere, okerrez banago, ikertzaile edo, moduan edo, egon zara, Sorbonan edo, eta, horrek zer ematen du, zer ikertu zenuen edo, zer ekartzen du beste herrialde batera, kanpora joatea, ikerketa talde batean, hizkuntza, aldatzen da danetik. Nola da mundu hori? Ez dugu asko ezagutzen, ikertzaileik inguruen ez balima daukagu, ez dakit nola iruditzen. Badakigu ikertzaileak kanpora joaten direla. Hori da, kanpora joaten direla eta horreraino dakigu, ez da? Da beste mundu bat. Eta zuk esan duzu moduan, bai profesionalki eta bai pertsonalki. Zegia da, profesionalki, laborategi berri batera zoaz, departamentu berri batera, beraz, jendea ezagutzen duzu, lan egiteko modu ezberdinak ezagutzen dituzu, baliabide ezberdinak, zekaro bakoitzak daukan finantziazioa, daukan superordenagailua, baldintzak eta bar ezberdinak dira, eta gure kasuan, Frantzia hobeto dago, edo nire munduan behintzat, gurea baino, orduan iritsi nintzen ikaragarrizko talde batera, talde handi batera, naiz eta zientzia planetarioetan lan egin ere bai, planeta pila bat ikutzen dituztenak, baina Bilboko taldearekin ezberdintasun batekin. Bilboko taldean, orain arte, ia dena egiten zen instrumentuen neurriak edo datuak jasota, hau da, nolabait, analisi observazionalak edo behaketetatik datozenak. Simulazio numerikoak, pixka bat teorikoagoak direnak, ere egiten ziren, batez ere Jupiter eta Saturnorentzat, baina planeta lurtarrentzat, hau da, Artizarra edo Marte modukoak ez. Eta orduan, ni Parisera joan nintzen helburu horrekin. Parisen egiten dutena, edo ni iritsi nintzen talde hartan behintzat, fuerteak dira horretan, badukatelako planetaren atmosferaren dinamika orokorra simulatzen duen modelo potente bat,
Eta joan nintzen hori ikastera artizarrean gauzak simulatzeko, eta ondoren hori nolabait Bilbora ekartzeko eta Bilbon guk aplikatzeko. Orduan, ikasi nituen gauza pila bat, zientifikoki edo profesionalki. Baina, pertsonalki ere, zuk esan duzu moduan, iristen naiz beste herrialde batera, beste hizkuntza batekin, beste kultura batekin, beste ordutegi batekin, orduan moldatu behartzea hortara ere bai, eta moldatzen zea, egun onak eta egun txarrak daude, baina moldatzen zea. Eta batez ere, nik ikusi nuena edo 2 urte egon naiz, Parisen, ez da 10 urte egon naizela, baina bueno, batez ere dala oso momentu intentsoa. Osa, gauzak bizitzen dituzu dia oso biziak, oso azkarrak eta oso intentsoak. Zenoski, ni iristen naiz momentu baten, nun beste ikertzaileak badauden, baina beraien egonaldiak igual bukatzen dira, ni iritsi eta 2 hilabetera, o 7 urtera, ez dakizu, baina jendea denbora guztian dago juten eta etortzen. Orduan, egiten dituzun lagun horiek dira askotan luzapenez oso motxak, oso laguntasun laburrak, baina oso intentsoak. Eta orduan, aurkitzen zea oso egoera ezberdinetan, etxeko komodidade horretatik kanpora batzutan, eta zure buruaz ere bai gauza asko ikasten dituzu. Nola erreakzionatzen duzun, igual uste dezu egoera batetan nolabait jokatuko dezula, eta ez, bestera batera, edo aldatzen dizu gauzak ikusteko daukasun modua, eta orduan nik pertsonalki bai sentitu detela, hasi egin naizela nolabait, edo aberasgarria izan dela ni neu ezagutzeko eta nire buruaz gehiago jakiteko. Gainera gaur egun ikerketan ia derrigorrezkoa da, ez da? Zure gaina alorrean, pentsatzen dut, ara eta hemen egonaldiak egitea, eta pentsatzen dut mundu guztiko ikertzaileak ere topatuko zinatekela. Bai, gainera Parisen, Paris da eskala hiria. Bai, ez da, bada. Orduan, alde batetik bestera doazen ikertzaile askok, Parisen eskala dutenez aprobetxatzen dute bilera bat egiteko, hitzaldi bat emateko, eta ez da bat. Orduan, guk gure laborategian adibidez, astero bat genuen. Astero bat. Eta ez baldin bazan gure arloarekin guztiz lotuta, ze laborategi hortan ginen zientzia planetarioak egiten genituenak, baina zen berez atmosferaren dinamika, baita lurrarena ere, ikertzen zuen laborategi handi baten barrean. Orduan, horri buruzko hitzaldiak ere bagenituen, eta hortik ere ikasten da, ze azken finean meteorologia edo atmosferaren dinamika lurrean aplikatuta, baina zerbait ikasi dezakezu zuretzat. Orduan, hortzen mundu guztitik etorritakoak, eta aste bat, eta beste bat, eta beste bat. Baina polita da eta berazgarria da, ez? Lehen esan dugu moduan, ze irikitzen dizkizu begiak gauza askotara. Eta bazegon nunbaitiko jendearekin gehiago konektatzen dezun, hau da? Hombre, Mediterraneo aldekoak nabarmentzen da. Hor badago. Bai, nabarmentzen da. Betikoa, gero bakoitza da dan bezala, eta igual pertsonalki konektatzen duzu bat gehiago batekin, bestearekin. Baina normalean, Espainiarrak, Italiarrak, Greziarrak eta bar bukatzen genuen batera, eta Ego Amerikarrekin ere bai, hizkuntzagatik hori agian gehiago, baina horiek bukatzen genuen pina gehiago egiten, nolabait esateko, eta gero kalera irtetzeko ere bai kuadrilla gehiago egiten, eta iparraldekoak gehiago beraldetik. Beraz, ikertu eta lan egiteaz gain, pentsatzen den, hori, zuk esan duzu, parranda eta bestelako bizitza ere egiten zenutela. Eta behar dezu, zean normalean ez daukazu familia, ez daukazu ezagunik iristen zean momentuan. Orduan, hasieran agian bai zaude lana, etorri nahi zona lana, baina iristen da momentuat ezaten zula, behar dut familia, behar dut jendea, bai, eta horregatik egiten dituzun lagunak eta dira oso biziak, oso indartsuak. Eta aipatu dezu leheno hizkuntzarena, ez da? Ego Ameriketako jendearekin, ikertzaileekin, harremana berbada erresagoa zela. Ze hizkuntzetan lan egiten zenuten Parisen? Zan nahi dut, frantsesa bazenekien, ez? Nola kokatzen zinean? Ez da erresa, ez da? Nik frantsesa hasi nintzen ikasten eskolan, oraindik, DBH-en, hautagai moduan, bazegon irakasgai bat, eta zerbait ikasi nuen. Baina gero 15 urtez ez dut gehiago ikutu. Egia da, Zarauztarra izan da, urtero udaran, frantsesez inguratzen gehala, eta orduan entzuten duzu eta belarria egiten duzu. Eta gainera, nik onartzen dut hizkuntzatan dexente ona naizela.
Baina, karo, han frantsesak dira oso frantsesak. Eta, bueno, ni iruditzen zait edozen ni bezala, baina, bueno, beraiei gustatzen zaie beraien hizkuntzaien hitz egitea. Orduan, bilera denak dira frantsesez, bazkaltzen ari zarenean batez ere beraien artean hitz egiten dute frantsesez, orduan, bultzatzen zaituzte frantsesa ikastera eta frantsesa erabiltzera. Baina esan dugu moduan, mundu guztiko jendea etortzen danez, naiz eta izan hitzaldi bat emateko, horri ez diozu frantsesez hitzein araztea egingo. Orduan horiekin egiten zan ingelesez. Edota Txinatik datozen ikasleei, horiek denbora gehiago behar esaten dute frantsesa ikasteko. Orduan horiekin ere bai egiten duzu erdi ingelesa. Baina gero, Hego Amerikarrekin elkartzen baldin bazara, edo laborategitik kanpo lagun Espainiako edo hemen Euskal Herriko edo Greziako lagunak egiten baldin badituzu, batzuk gazteleraz dakienak, ibiltzen zara bat eta best. Baina gero, euskalduna baldin bazara, zure kuadernoko barrak hartzen dituzu euskeraz. Eta nagusiak edo, zuzendariak eskatzen dizunean, aber zein dezundako, itxoin, itzule ingo izutela, porque euskeraz daude eta ez tezu lertuko. Orduan, lau hizkuntzak erabiltzen dituen egunero. Eta euskalduna zinera, horrek sorterazten zuen alako kuriositatea edo? Bai, ze batez ere, ni Parisen dengola egon zan Kataluniako prozes eta guztia, orduan denak niri galdetzen ziaten, baina ez dut ulertzen, baina zer nahi dute eta zergatik, eta hau. Eta zuek ere bai hori da eskatzen dezuena, eta zuek ere bai horrela da, eta zekaro, beraiek badaukate Euskal Herri zatitxo bat, baina ez dute berdin ikusten, ez dute berdin bizitzen. Orduan, azalpenak bai eskatzen duzten. Baina hori da, harritu nahuen beste gauza bat, frantsesen gandik edo, politika gu baina asko serioagoa hartzen dute. Eta gustatzen zaie horri buruz hitz egitea, eta eztabaidatzea, eta programak irakurtzea, eta kritikak egitea, eta bai, orduan, behintzat interesa bat zegoen, eta galdetzen zuten. Eta, bueno, irudikantzen zaitugu, artizarra ikertzen ari zarenean, teleskopiotik begira denbora guztian. Hori da egiten dezuna, tamalez ez? Baterez. Ze, bueno, artizarra behatu daiteke, esan dugu moduan, eguzkitik nahikotxo gertu gerlitzen da, beraz ez da errexenena behatzeko, baina, bueno, egin daiteke. Baina zorionez, eguzki sistemako planetak gertu ditugu, eta orduan misioak bidaltzen ditugu. Eta guretzat, askoz errexagoa da, askoz gauza gehiago lortzen ditugu misio batek bidalitako datuetatik guk gure teleskopiotik ikusten duguna baino. Orduan, bai egiten ditugu kanpaina batzuk, guk zientzia planetarioen taldetik, behatoki batera edo bestera, Almerian adibidez Kalarra altora joaten gara nahikotxo, badaukagu guk diseinatutako eta eraikitako kamera bat planetak behatzeko prestatua, baina gehiago Jupiter, Saturno eta olakoak, ez? Eta nik gehien bat egiten dudana landa misioetako irudiekin horrexegatik askoz gertuago daudelako, eta beraz askoz irudi hobeak direlako, bere izmen handiagoekin, eta lortu aldezakedan datua dalako askoz hobea eta askoz gehiago. Baina hala ere, ez da egunero irudia begira ari naizela pantailan horrela, ez? Nik ikusten dudan gehiena da programazioa, da kodigoa eta da edo Excela modu simplenean, baina kalkuluak egin, kalkulu horiek egiteko programa prestatu. Beraz ez da erromantiko, ez da? Zerura begira egotearen astrofisikariaren lana, ez da? Nire behintzat ez. Behatokiko langileena eta agian bai, ze askotan astronomo profesionalak erabaki dezake behatoki batera joan eta berak egitea irudi hori, baina grantekan moduko teleskopio profesional handietan, gehienetan, badituzte beraien operadoreak edo beraien langileak, eta etzera irudia hartzen duna eta teleskopioa mugitzen duen. Orduan, beraiek gau ez egiten dute lana, eta egiten dituzte zuk eskatutako irudiak, onela eta hala, baina guk ez. Eta, gaian, eta espazio izan da zure ikergaia, edo, zuk usten duzu, galdera unik uste askotan ingo izutela, ez da? Unibertsuan bakarrik gaudela? Galdetu behar dizut. Momentu honetan, bakarrik gaudela momentu honetan. Ez dakit, bizitza hemen... Zerbait egon behar da. Nire uste zerbait egon behar da. Bizi mota bat egon behar da, gutaz aparte. Ze azken finean, gure eguzkiaren inguruan 8 planeta ditugu, 5 planeta enano edo nano ere bai, baina izar baten inguruan 10-12 objektu ditugu aukerekin nolabait esateko, ez? Uraren bizigarritasun eremuan Lurra eta Venus eta Artizarra eta Marte izango gindutuzke pixka bat, baina aukerak badaude. Galaxia bakoitzean 100.000 milioi izar daudela, pentsatzen da. Eta unibertsoan 100.000 milioi galaxia daudela. Orduan, guzti horietan bizitzarik ez egotea, eta gu izatea hola kasualidadearen kasualitatea, harrituko ninduke horrek, ez? Baina beste gauza bada,
bizitza mota hori gurearen antzekoa izatea, adimentsua izatea, eta hori ez dut uste. Eta gero, beste gauza da, hori orain. Baina, karo, unibertsoak ere 1000 milioika urte ditu, eta 1000 milioika urte gehiago izango ditu. Orduan, denbora guzti horretan, ni ziur naiz, bizimotak sortu direla, desagertu direla, eta horietako bat agian adimentsua izan zela, agian bai, zergatik ez. Eta Euskal Herriko zeruak badauka berezitasunik? Esan dezakegu zerbait, horretan badakizu beti Euskaldunak zerbait esan nahi. Ez gehiegi, ez da leku txarrena behatzeko, ez nuke hori izango, baina denok pentsatzen dugu moduan lehenengo gauza etortzen zaiguna burura, ez? Hodeiak, hemen zeru garbiak ez ditugu hainbeste, eta hori gai behar duzu. Baina beste aldetik, behatoki bat eraikitzerako orduan, adibidez, baldintza nagusienak dira altuera, ze atmosferak, lurraren atmosferak, nolabaiteko distortzioa ematen dio espaziotik datorren argi horri. Izar bat, planeta edo dena delakoa behatzen ari garenean, argi horrek gure atmosfera zeharkatu behar du, teleskopiora iritsi aurretik. Beraz, zenbat eta atmosfera gutxiago zeharkatu, hobeto. Orduan, behatokiak alik eta altuen. Eta gero, atmosferan beroa, aire beroa dugunean, edo temperatura aldaketa handiak ditugunean lurrazaletik atmosferaren goialderaino, horrek ere sartzen du distortzioa. Beraz, behar duguna da atmosfera hotz bat eta homogeneo bat. Eta hori batipat lortzen da, edo ia beti lortzen da, inguruko, zure behatokiaren inguruko zonaldea edo laua denean. Horregatik behatoki profesional gehienak, edo 2-3 daude, uarte volkanikoetan. Kanariasen, Hawaien, eta inguruan lautada itzela daukatelako, itsasoa, eta bapatean, sumendiak direlako, bapatean metro asko igotzen diren mendiak, ez? Orduan, guk Euskal Herrian, itsasoa badaukagu, naiz eta ez 360 gradutan ez gaitu inguratzen, baina zerbait bai, Pirineoak ditugu altuera desente ardezaketenak, eta badago Pic du Midi behatoki bat bertan, baina gero zeru garbiak, ezetasun eza, gauzaiek ez hainbeste. Ez daukagu gomendatzeko tokirik orduan Euskal Herrian? Pirineotan egin daiteke, eta egiten dira, zale asko joaten dira, behatoki bat badago esan dudan moduan Pic du Midi gauza profesionalak egiten dituena, baina ez da Roque de los Muchachos, Chile edo Hawaiiko behatokiak bezala. Erresa alda, gaur egun gizarteak balio asko ematen dio ikerketari eta asko saltzen da, ez da, kontu hori, baina gero ez dakit ikertzaileen egoera parekatzen den, ematen zaion garrantzi horri, behintzat diskursoan. Nik uste bidean gaudela. Zentzu horretan behintzat, nahi iruditzen zait geho eta hobeto gaudela zientzialariak baloratzeko bide horretan, ez? Egia da Euskal Herri mailan niri iruditzen zait egoera hobea dela beste leku batzuetan baino, bai finantziazio aldetik, bai jendearen pertzepzio aldetik, eta orduan zuk esan duzu moduan, zientziak gero eta gehiago baloratzen da, eta badaukagu denok nolabait zientzia egin behar denaren ideia hori gero eta gehiago, ez? Egia da gero zientzia baloratzerako orduan, gaur egun, nik nire mundua hitz egingo dut, nik ezagutzen dudana, eta astronomia mailan adibidez oso zaila da institutu astrofisiko batean lan egitea. Gutxi daude, eta Euskal Herri mailan adibidez, bat ere ez. Orduan, nahi eta nahi ez, unibertsitatean egin behar duzu lan. Eta unibertsitatean lan egiteko modua oraingo momentu honetan da irakaskuntzatik. Orduan, zuk lortu behar duzu irakasle lanpostu bat, horrek irakaskuntza eramaten du derrigorrez, klaseak eman behar dituzu, klaseak prestatu behar dituzu, eta azterketak eta bar, eta gero hori egitean bukatzen dezunean, orduan ja zientzia egiten duzu. Ez da denbora librean, ze zure denbora, zure eguneroko lanaren parte da, zati da, baina ere hartzen dizu denbora libretik tarte bat, ze hori da gehi askoei behintzat gustatzen zaiguna, eta orduan irakaskuntzak kentzen dizuna gero saiatzen zea sartzen. Orduan alde horretatik ez da erresa edo ez da guztiz baloratzen, beste behar batzuk gehitzen dizkizutelako. Baina, dio da moduan, zorionez, nahi iruditzen zait, gero eta balio gehiago ematen diogula zientziari, jendeak gizartean ere gero eta argiago daukala beharrezkoa dela eta ze onura ekartzen dituen, eta beraz laguntzen gaituzte, baina oraindik asko dago egiteko eta jarraitu behar da aurrera. Zer da, divulgazioaren papera zein da, garrantzitsua da, ez da? Bai, hori izan dugun moduan, ez? Gizarteak gero eta, nik uste gero eta argiago daukala zientziaren beharra, baina oraindik asko dago egiteko. Eta horretarako moduan iruditzen zaidala, gizarteari erakustea zertarako balio duen zientziak, zer lortzen dugun horrekin, eta
hori da divulgazioa, zuk azaltzea, guk zientzialari moduan, zer egiten dugun, zergatik den garrantzitsua, eta ze onura ekar dezakeen gizarte osorako. Bueno, Itziar, hemen utzi behar dugu, gaiarekin jarraituko genuke, baina, denbora tartea bukatu zaigu. Mila esker, olako azalpen argigarriak emateagatik, eta laster arte. Laster arte, eskerrik asko. Zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.